Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna, zu egin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guztiz altsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainko ahal guztidun beti erekoa. Martiri santuei Kristorengatik martiritza sufritzeko grazia eman zenien. Emaiozu gure izate ahulari jainkozko zure indarra. Haiek, zugatik beldurrik gabe bere bizia eman zuten bezala, gu ere zure sinismenean sendo bizi gaitezen, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Deuteronomio liburutik. Moises honela mintzatu zitzaion Israel herriari. Jaunak Lebiren leinua bere izi zuen eta eginkizun hauek ezarri zizkion. Jaunaren itun kutxa eramatea. Jaunaren aurrean liturgi zerbitzua betetzea eta beraren izenean herria bedeinkatzea. Eta hala egiten dute gaur egun ere. Horregatik, lebitarrek ez dute ondare zatirik gainerako Israeldarrek bezala. Jauna bai dute beren ondare, jaunak zure jainkoak hitzeman dien bezala. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Bertan dago jauna deitzen duten engandik. Kupibera da jauna eta errukiorra, beranta serre eta guztiz onbera. Bertan dago jauna deitzen duten engandik. Bertan dago jauna deitzen duten engandik, zintzoki deitzen duten guztiengandik. Bertan dago jauna deitzen duten engandik. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aintza zuri jauna. Aldi hartan, zergalariak eta pekatariak hurbildu ohi zitzaizkion Jesusi entzutera, eta fariseuak eta lege maisuak marmarrean hasi ziren esanez, honek ongi hartzen ditu pekatariak, eta jan ere egiten du haiekin. Orduan parabola hau esan zien Jesusek, zuetako bat, 100 ardi izan eta bat galtzen bazaio, ez alda beste 99 larrean utzirik, galdutakoaren bila joaten arkitu arte. Eta aurkitzean lepoan hartzen du poz-pozik, eta etxera iristean adiskideak eta auzokoak bildu eta esaten die, poztu zaitezten erekin, arkitu bai dut galdutako ardia. Haranik esan, jainkoak ere poz handiagoa hartzen du bihotz berritzen den pekatari batengatik. Bihotz berritu beharrik ez duten 99 zintzoengatik baino. Eta zein emakumek zeilarrezko 10 txanpon izan eta bat galtzen bazaio, ez du kriseilua pizturik, etxea garbitu eta ardura guztiz bilatzen arkitu arte. Eta aurkitzean adiskideak eta auzokoak bildu eta esaten die, poztu zaitezten erekin, arkitu bai dut galdutako txanpona. Haranik esan, berdin pozten da jainkoa bere ingeruekin bihotz berritzen den pekatari batengatik. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Gaurkoan, halako memoria berezi bat ospatzen dugu. Zenbaitetan, santu bat baino gehiago egun berean ospatzen dira. Batez ere, halako talde konkretu bat izaten delarik. Koreako martiriak, Vietnamgo martiriak, Japongo martiriak. Baditugu holako zenbait talde urtean zehar taldean ospatzen ditugunak. Batzutan izaten dira, egun edo Ugandako martiriak, beste egun baten, egun konkretu baten, hildako edo elkarrekin hil izan dituztenak, eta beste batzuk halako testu inguru historiko konkretu batean
martiri hildakoak. Eta talde bat ospatzen da, askotan izen bat edo bi aipatu eta haien lagun guztiak, haien kide guztiak ere gogoan hartuz. Gaurkoan, hain zuzen ere gogoan hartzen dira, 1926 garren urtetik 1939, garai hartako gerra zibilaren kontestuan martiri hil zituztenak. Garai hartan, motibu ezberdinengatik, egon ziren injustizi asko, eta gainera bi alderditan gertatu ziren, baino egon zen halako pertsekuzio konkretu bat zenbait lekutan, batez ere katolikoak zirenak, apezak eta monjak eta baita apezpikuak ere hil egin zituzten martiri bakar-bakarra apezak edo monjak edo apezpikuak zirelako. Eta batzuk tortura izugarrien artean gainera. Eta gaurkoan horiek denak gogoan hartzen ditugu. Atsegin begizu jauna, zure martiri ospetsuen omenez egiten ari geran eskaintza. Garbi ditzala gure pekatuek eta egin ditzala zure sarbitzarien asmoak zure asmoekin bat. Jesukristo gure jaunaren bitartez, amen jauna zurekin eta zure espirituarekin. Gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari, egokida eta zuzen. Egokida bai eta zuzen bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoiko ahal guztidun betiereko horri. Martiri santua goratzean, zu goratzen zaitugulako, eta haien martiritzako sufrimenduetan, zure indarraren ekintzak miresten ditugulako. Zuk ematen duzu bihotzonez bede gartsua, zuk sendotzen iraupenean, eta garaipena ematen dizorian Jesukristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, zeruko eta lurrekoek kantu berria abestuz adoratzen zaituzte, eta guk ere aingeru guztiekin batean beti eta beti abesten dizugu. Santu, santu, santua diren guztien jainko jauna zeru lurrak beterik dauzka zure bizdirak, osana zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan, santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazua da santu ogi ardo hauek, zure espiritua isuriz Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala ogi hartu eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztio kontatik. Hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte. Hau dugu hau berri ona. Horregatik jauna zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora. Leon gure ita santu eta gotzaiarekin, eta gizon guztiekin batean. Era berean izango gogoan jauna, pizteko itxarotenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere, harritza zuzure orpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun.
Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eita jangoiko guztidun horri Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsi hori jarraituz, bildur gabe esan dezagun gure eita zeruetan zerana. Santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere. Maiguzu gaur egun ontako ogia barkatu gure zorrak, guk ere gure zorduni barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu, ziten taldian erotzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zure dezorregetza, zure agospete indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea eguzten dizuet, nire pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, amen. Jaunaren pakea beti zuekin, eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea egiten. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, emailuzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez nahi zinor, zunere etxean sartzeko, baino santzazuitz bat eta sendatuko naiz. Kristo. Egin dezagun otoitz. Zeruko ogia harturik eta Kristorean gorputz bat eginik, otoitz egiten dizugu jauna, ez gaitezela urrundu sekula Kristoren maitasunetik, eta 36-tik 39 martiri santuek bezala, gaindi ditzagula adoretsuneke guztiak maite gaituen horrengatik errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jauna zu egin eta zure espirituarekin bedinka zaitzatela jainko guziadunak aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte.